Kaixo entzule, ongi etorria Radio Venceremos podcastera. Alberto Matxai naiz eta ezkerkeriari buruzko bigarren saio honetan mugimendu sozialista aztertuko dut. Aurreko saioan, Leninek ezkerkeriari buruz idatzi zuenaren sintesi bat egin nuen, fase historiko honetan posible denari buruz aritu nintzen, eta azken urteotan Euskal Herrian agertu diren zenbait ezkerkeria espresioa aipatu nituen. Gogora dezagun, labur-labur, ezkerkeria zer den. Leninek idatzi zuen ezkerkeriaren aur gaixotasuna komunismoan liburua oinarri hartuta, bertako irakaspenak egungo errealitateari aplikatuta, esan dezakegu, ezkerkeria ezkerraren baitako joera bat dela, analisi oker batetik abiatzen dena, gehiengoengan eragiteari bizkarra ematen diona, ezkerraren potentziala mugatzen duena eta posible dena lortzeko oztopo bat bilakatu daitekeena. Atilio Boron intelektual marxista argentinarraren hitzetan, ezkerkeriak proposamen iraultzaile bat kontrolik gabe erradikalizatzea planteatzen du, kontuan hartu gabe, berau arrakastaz gauzatzeko ezinbestekoak diren baldintza objektibo eta subjektiboak. Azken urteotan, Euskal Herriko ezkerraren baitan, ezkerkeria espresio ugari garatu dira, eta zalantzarik gabe, espresio hauen artean nabarmenena mugimendu sozialista da. Fenomenoa ulertzen konplexua denez, mugimendu sozialistaren sorrera prozesua, fundamentu teorikoak, analisia eta estrategia esposatuko ditut, eta ondoren nire irakurketa egingo dut. Esposaketa hau osatzeko erabili ditudan iturriak ondoko hauek dira. Elorri txostena, Kantauri ponentzia, Euskal Herriko Kontseilu Sozialistaren estrategia sozialista berria txostena, Gedar telebistak argitaratutako estrategia debate saioak eta beste argitalpen batzuk. Interesa baduzu, loturak saioaren deskribapenean aurkituko dituzu. Mugimendu sozialistaren hastapenak ikasle abertzaleak erakundean egosi ziren, Ernai sortu baino lehen, Segi Gazte erakundea ilegalizazioaren eta militanten kontrako sarekaden ondorioz oso ahulduta zegoela. Ernairen sorreran, Zugua deitu zuten prozesu eratzailean, 2012 amaiera 2013 hasieran, batzuek Elorri txostena izeneko ponentzia anonimoa mugitu zuten. Garai hartan, jada bazegoen, ponentzia alternatibo bat idazteko konplizitatea eta gaitasuna zuen gazte multzo bat. Elorri txostena amets bat zen, biolentziarik gabeko iraultza bat, xalotasuna transmititzen zuena. Ez zuen zerikusi handirik ezker abertzalearekin, zutik Euskal Herria eztabaidan onartutako estrategiarekin, ezta Euskal Herriaren errealitatearekin ere, baina ezker abertzalearekin identifikatzen zen eta ekarpen positiboa egiteko borondatea adierazten zuen. Urte bat beranduago, 2014ko martxoan, Borroka Garaia blogak Kolitzaren idatzi bat argitaratu zuen, sujeto politiko y antagonismo izenburua zuena. Bertan, Kolitzak sortu, Ernai eta Laben oinarriak matxinatzera, 3 erakundeen kontrola eskuratzera eta Euskal Herrian botere eratzaile iraultzaile bat osatzera deitu zituen. Elorri txostenak bezala, Kolitzak ere, ezker abertzalearekiko nolabaiteko identifikazioa adierazten zuen, eta Elorri txostenak bezala, planteatzen zuenak ez zuen ezker abertzalearekin zerikustekorik, ez bere izaerarekin, ez bere estrategia berriarekin, ez da bere hamarkadetako borroka ibilbidearekin ere. Nik urte hauek Parisko espetxe batean bizi izan nituen. Estrategia aldaketaren lehen urteak ziren eta ezker abertzalearen baitako egoera oso nahasia izatera iritsi zen, baina ni ez nintzen jabetu gazte esparruan gertatzen ari zenaren tamainaz. 2015ko urrian aske utzi ninduten, abian eztabaida prozesuaren hasieran, eta aluzinatu nuen aurkitu nuenarekin. Ernaiko militante askok ezker abertzalearekiko deskonexio maila altua zuten, eta haietako zenbaitek jarrera soberbio xamarra erakutsi zuten. Beste belaunaldietako milaka militanteren kapital politiko kolektiboa, hamarkadetako borrokan zehar pilatutakoa gutxiesteraino. Hurrengo urteetan gertatu zena ezagututa,
eta denborak ematen duen perspektibarekin ikusita, denak zentzua dauka. Segiren kontrako errepresioak eten bat eragin zuen, eta ezker abertzaleak kontraesanez beteriko estrategia aldaketa martxan jartzen zuen bitartean, bere periferian disidentzia forma ezberdinak sortu ziren, eta barne giroa gaiztotzen joan zen. Testuinguru hartan, gazte esparruan kontrolik gabeko erradikalizazio prozesu bat garatu zen, ernairengan bete-betean jo zuena. Honek azaltzen ditu Elorri txostena, Kolitzaren artikulua, militante ez gutxiren deskonexioa eta ondoren gertatu zena. 2015 eta 2016an abian prozesuan egon zen injerentzia, Ernairen 2017ko kongresuan egon zen haustura saiakera, eta azkenik mugimendu sozialistaren sorrera. Esan bezala, 2015-2016 ikasturtean zehar, ezker abertzaleak abian eztabaida prozesua garatu zuen, estrategia bir definitu eta bizitzen ari zen zilegitasun krisi handia gainditzeko helburuekin. Hego Euskal Herria osoan, gazte ugarik borroka garaiak argitaratutako emendakinak aurkeztu zituzten, eta horrela, blog anonimo batek birfundazio izaera zeukan eztabaida prozesua distortsionatu ahal izan zuen. Emendakin horiek ere ezkerkeria hutsa ziren, ezker abertzalea herri mugimenduaren gidaritza lanak beteko zituen kontrabotere bat izatera kondenatuko zuten. EH Bildu eta Sortu bera ere bigarren mailako paper bat izatera mugatuz. Baina borroka garaiaren emendakinek ez zuten arrakastarik eduki. Eta abian amaituta, Sortuk, Ernaik eta Labek kongresu bana egin zuten, abianen adostutakoa oinarri hartuta. Lehen bizi, Sortuk birfundazio kongresua egin zuen, eta ondoren Ernairen txanda izan zen. 2017ko hasieran, gazte erakundeak inurritegia eztabaida prozesua martxan jarri zuen. Berriro ere, norbaitek ponentzia anonimo bat aurkeztu zuen, Kantauri izenekoa. Ponentzia honek errealitatea eta ametsak nahasten zituen, Elorri txostenak bezala, baina Kantaurik ez zion ezker abertzaleari ekarpen positiboa egin nahi, eta estrategia berriarekiko kontrakotasunetik, Ernai ezker abertzaletik ateratzea planteatzen zuen. Logikoa denez, Ernairen zuzendaritzak ez zuen anonimoa zen proposamena eztabaidan sartu, eta zuzendaritzak aurkeztutako zirtaka ponentziak parte hartzaileen 75%aren adostasuna, 121%aren kontrakotasuna eta 114%aren boto txuriak jaso zituen. Bere helburua lortu gabe, ezker abertzalean zegoen, baina ezker abertzalekoa ezen gazte sektore batek mugimendua definitiboki utzi zuen. Urte horietan, ikasle abertzaleak erakundearen baitan talka eman zen. Harrezkero, ezker abertzaletik urrundu eta ezkerkeriazko joera gero eta nabarmenagoa garatzen ari zirenek erakundearen kontrola zuten. 2018-2019 ikasturtea mugimendu sozialistaren aurkezpenarena izan zen. Talka ugariren ostean, 2018ko urrian Ernaik ikasle abertzaleekiko haustura publiko egin zuen. Hurrengo aste eta hilabeteetan, Itaia, Gedar, GKS, Erraki eta Unibertsitateko indar batasuna aurkeztu zituzten. 2020ko abenduan, lehen kontseilu sozialista aurkeztu zuten. Hurrengo aste eta hilabeteetan, tokiko zenbait kontseilu sortu zituzten. 2021an Ekida eta 2023an Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatu Sozialista aurkeztu zituzten. Euskal Herriko Kontseilu Sozialista 2023ko abenduan aurkeztu zuten, eta 2024ko urtarrilan Ikerketa Sozialisten Institutuaren txanda izan zen. Nire esposaketa Euskal Herriko errealitatera mugatu da, baina aintzat hartu behar da, mugimendu sozialista Espainiar estatuko beste herrietan ere egituratzen ari dela. Bere helburua Europa mailako masalderdi komunista osatu eta kontinente mailako iraultza sozialista egitea da. Товарищи, рабочая крестьянская революция, о необходимости которой все время говорили большевики, совершилась! Oinarri teorikoei dagokienean, mugimendu sozialistak marxismoaren interpretazio propioa egin du.
gaurko munduaren eta Euskal Herriaren analisi propioa egin, eta komunismoan oinarritutako zibilizazioa helburu duen estrategia diseinatzeko balio izan diona. Mugimendu sozialistak bere burua boltxebismoaren oinordekotzat dauka. Boltxebismoak sozialdemokraziarekin hautsi zuen, eta mugimendu sozialistak ere horixe egin duela pentsatzen du. Aurretik esan bezala, Europa mailako iraultza sozialista antolatzea posible duela pentsatuta. Jarraian, mugimendu sozialistaren analisia eta osatu duen estrategiaren sintesiak esposatuko ditut, eta ondoren nire analisi kritikoa azalduko dut. Mugimendu sozialistaren analisiaren arabera, mundu mailako akumulazio krisi batean gaude, Europaren kasuan, bere dekadentzia imperialistarekin denboran bat egin duena, eta honek krisiaren ondorio sozialak larritu ditu. Dioenez, kapitalismoa ez da bir sortuko zentro imperialistan klase ertaineko gehiengoak aseko dituen zibilizazio eredu gisa. Eta egungo Europa bagoaz, gehiengoek lanik edukiez eta baztertuta egongo garen jendarteetarantz. Beraz, proletarizazio prozesu baten aurrean gaude. Aberatsak gero eta aberatsago izango dira, eta pobreak gero eta pobreago, eta klase ertainak murrizten ari dira. Proletarizazio hau, besteak beste, belaunaldi terminotan adierazten da. Mugimendu sozialistaren irakurketaren arabera, proletarizazio prozesu hau proposamen politiko iraultzaile bat mahai gaineratzeko aukerak progresiboki irekitzen ari da. Mugimendu sozialistaren apustua da, haustura sozial hau, haustura politiko bilakatzea. Bestalde, mugimendu sozialistaren arabera, mendebaldean itxura demokratikoko ongizate estatuetatik estatu eredu autoritarioetara goaz. Proletarizazio prozesuaren baitan, shock doktrinaren bidez, estatu autoritarioek paktu sozial pasibo bat bilatuko lukete, langileriaren sumisioan oinarrituko litzatekeena. Mugimendu sozialistaren arabera, burgesiaren boterea erabat internazionalizatuta dago, eta Europaren kasuan, erabakitzen markoak estatuz gaindiko markoetara mugitzen ari dira, Europar batasunera alegia. Eta ondorioz, mugimendu sozialistak eskala berean antolatzeko beharra ikusten du. Hortaz, iraultza sozialista nazioartekoa izango da, kontinentala, Europa mailakoa. Izan ere, mugimendu sozialistak iraultza sozialista kontinentalaren posibilitatean sinisten du. Aurreko ziklo iraultzaileak aztertu ditu eta bere analisian jaso du iraultza sovietarraren ostean Europa mendebaldean eman ziren insurrekzioek eta iraultza saiakerek porrot egin zutela aurrean estatu sendoak zituztelako, gizarte zibila eta hegemonia bat garatua zutenak. Hau horrela izan da ere, mugimendu sozialista Europan eta Europa mailan gainera iraultzarako baldintzak sortzeko aukeran berresten da. Garbi du sozialismoa bide demokratiko burgesetatik eraikitzea ezinezkoa dela, eta leninismoaren botere eskuratze eredu insurrekzionala eta militarra birformulatu eta eguneratzearen alde egiten du. Euskal Herrira etorrita, mugimendu sozialistak planteatzen du Euskal Herriaren independentzia Europa mailako iraultza sozialistari esker lortuko dela. Nazioarteko iraultza sozialista gabe ezinezkotzat jotzen du, eta gainera ez du babesten kapitalismoaren baitan autodeterminazio eskubidea egikaritzearen aukera. Bestalde, ezker abertzalearen estrategia aldaketari buruz egiten duen irakurketa argigarria da. Mugimendu sozialistaren arabera, estrategia aldaketarekin ez zen soilik borroka armatua desagertu, nazio askapenerako mugimendua bera desagertu zen. Langile aristokrazia, hau da, langile akomodatuak alde batetik eta burgesia txikia bestetik, ezker abertzaleaz jabetu ziren, sisteman integratu eta bere klase interesak babesteko. Dioenez, ezker abertzaleak ez du kapitalismoa gainditzeko inolako interesik eta klase ertainen proiektu politikoa ordezkatzen du, sozialdemokrazia alegia proletalgoaren interesen kontra. Honekin batera, mugimendu sozialistak dio erreformismoak eskuin muturraren gorakadari ateak ireki dizkiola. Eta beti bere errelatoaren arabera, Euskal Herrian gertatu dena, eta maila txikiago batean Estatu Espainiarreko beste puntu batzutan gertatu dena, belaunaldi haustura deitzen dutena, egiazki ezkerreko gazte antolatu sektore batzuen haustura dena, mendebalde osoan gertatu daiteke. Argin
Mugimendu sozialista sindikalismoarekin kritikoa da. Ez duelako estrategia iraultzailerik planteatzen, soilik kapitalismoaren baitan langileentzat hobekuntzak edo atzerapausoak ez ematea bilatzen duelako, eta honek, haien iritziz, sindikalismoa estatu burgesaren parte integral bilakatzen du, dinamika iraultzaile potentzialen freno gisa jarduten duelarik. Honekin batera, mugimendu sozialistaren arabera, sindikatuek dagoeneko existitzen ez den jendarte antolaketa bati erantzuten diote. Langileria gero eta atomizatuago dagoelako, eta zerbitzuen sektorera migratzen ari delako. Ondorioz, sindikatu klasikoak iraungita leudeke. Mugimendu sozialistak ez du balioan jartzen Euskal Herriko gehiengo sindikala Europa mendebaldeko sindikalismorik potenteena izatea, eta sindikatuetako batzuek sektore prekarizatu berrietara iristeko egiten ari diren alegina. Eta herri mugimenduari dagokionean, mugimendu sozialistaren analisiaren arabera, zapalkuntza ezberdinek eragindako identitateek klase kontzientzia desagerrarazi eta langile klasea sakabanatu dute. Ondorioz, feminismoa, borroka antiarrazista, antifasismoa edo LGTBIQ+ eskubideen aldeko borroka, adibidez, interklasistak eta burgesiaren interesei funtzionalak izango lirateke. Mugimendu sozialistarentzat, borroka hauek zentzuak dute soilik bere estrategian kokatzen badira, subjektu proletarioaren baitan eta iraultza sozialistaren alde. Eta hau da egungo egoeraz mugimendu sozialistak egiten duen analisiaren sintesia. Jarraian bere estrategia azalduko dut. Esango digute ez garela inor, ez dela posible eta egotekor, etxaiari hartu ez eskua jator, promesaren ostean miseria dator. Urtzin giratxuan garaiak ere bai, zurik ez dago baina eguren onai, egunak jaten dira urrengoaren zai, hau eman digute. 2023ko abenduan, Euskal Herriko Kontseilu Sozialista aurkeztu zuten, ekitaldi jendetsu batean. Aurkezpenarekin batera, alderdi politiko berriak bere estrategia publiko egin zuen, estrategia sozialista berria, komunismoaren berrosaketa internazionalerako oinarri estrategikoak izeneko txostenean. Estrategia honek 3 fase nagusi zehazten dituen prozesua jasotzen du. Lehen fasea mugimendu sozialistarena litzateke. Bigarrena, bloke geopolitikoetan antolatutako mas alderdi komunistena. Eta hirugarrena, estatu sozialistarena. Lehen faseak, mugimendu sozialistaren fasea deitu dutenak, 2 helburu ditu. Alderdi eta korronte komunista ezberdinen bateratzea, batetik, eta proletalgo berriaren baitan hegemonia eskuratzea, bestetik. Ez dira Euskal Herriaz ari, mundu mailako erronkak dira, bloke geopolitiko bakoitzean garatu beharrekoak. Txostenak dioenez, 2 helburu hauek gauzatzean eratuko da alderdi komunista berrien nazioarteko sistema berria, bloke imperialista eta geoestrategiko handien eskalan antolatua. Bigarren fasea, nazioarteko mas alderdi komunistaren ofentsiba fasea litzateke, ziklo iraultzaile berri bat abiatzearena. Fase honen helburuak hauek lirateke. Alde batetik, boterea hartzea eta burgesiaren estatuaren egitura guztiak suntsitzea, eta batez ere, oligarkiaren gobernurako aparatu supraestatala. Eta bestetik, ekoizpen aparatuaren teknika aurreratu guztiaren desjabetzea eta sozializazioa. Helburu hauek lortzeko, txostenak zera planteatzen du. Alderdi komunista ekoizpenaren eta distribuzioaren kontrola bereganatzen joateko estrategia garatzea. Dioenez, 2 fronte horietan baldintza politikoen eraikuntza prozesua jaso denean soilik ebatzi ahal izango da boterea hartzearen auzia, eta ez lehenago. Hortaz, bigarren fase honetan alderdia ekonomiaren kontrola bereganatzen joango litzateke, boterea eskuratu eta estatu eta nazioarteko egitura kapitalisten suntsipenarekin amaituko litzateke. Eta hirugarren fasea, aipatu bezala, nazioarteko iraultza osteko fasea litzateke, estatu sozialistarena. Labur bilduz, Euskal Herriko Kontseilu Sozialistak Europar Batasunean eta gainontzeko bloke geopolitikoetan nazioarteko masa alderdi komunista bana sortu nahi du.
Horretarako, langileriaren baitan komunismoa hegemoniko bilakatuz eta egun existitzen diren alderdi korronte eta frakzio komunistak batuz. Masa alderdi komunista horiek, Europar Batasunean eta gainontzeko bloke geopolitikoetan ekoizpena eta distribuzioaren kontrola bereganatzen joango lirateke, eta azkenik boterea eskuratuko lukete, burgesiaren estatu egitura guztiak eta oligarkiaren gobernurako aparatu supraestatalak suntsituz, eta proletalgo iraultzailearen komuna estatu internazionala eraikiz. Euskal Herriaren independentzia nazioarteko iraultza sozialista honi subordinatzen diote. Hau da, Euskal Herriak bere independentzia lortu ahal izango du Europa mailako prozesu iraultzaile honen baitan. Bitartean, Euskal Herriko Kontseilu Sozialistak nazio menderatu ororen autodeterminazio eskubidea aldarrikatuko du, baina soilik prozesu sozialistaren eta nazioarteko iraultzaren logikan kokatuta. Hau da, independentismoak lortuko balu Kataluniar prozesaren moduko bat artikulatzea, baina gehiengo garbiagoekin, estatua gainditzeko aukerak izateko, eta ezkerraren pisu handiagoarekin, mugimendu sozialista ez litzateke mugimendu independentistaren parte izango, eta ez luke independentismoa estatuarekiko talkan babestuko. Estrategiaren lehen fasean sakontzeak merezi du, mugimendu sozialista gaur egun egiten ari dena eta hurrengo urteetan egingo duena argitzen baitu. Gogora dezagun zein den fasearen helburua, bateratze organizatiboa, batetik, eta proletalgo berriaren baitan hegemonia eskuratzea, bestetik. Estrategia sozialista berria txostenaren arabera, zapalkuntza ezberdinei erantzuten dieten borrokak, feminismoa, independentismoa, antifasismoa edo borroka antiarrazista, adibidez, interklasistak dira, eta ondorioz, erreforma antzuari eta programa burgesari lotuta daude. Hau horrela, txostenak planteatzen du borroka hauek estrategia sozialistarekin bateratzeko gai diren antolakundeak artikulatzea. Eta hitzez hitz zera gaineratzen du. Feminismoaren, nazionalismoaren eta barren aurrean, zapalkuntza forma bakoitzari buruzko ikuspuntu sozialista garatu behar dugu. Beraz, txostenak dioenez, mugimendu sozialistak bere ildo propioa garatuko du, esparru ezberdinetan lanean diharduten beste eragile askoren aurrean. Ez elkarlana bilatuz, konfrontatuz baizik, baita eskuin muturraren kontrako borrokaren esparruan ere. Eta hau ez da teorizazio soil bat, itaiaia da hortan ari da, mugimendu feministarekin konfrontatuz eta belaunaldi haustura bilatuz. Izan ere, txostenak belaunaldi haustura hainbatetan planteatzen du, tokian tokiko ezkerreko alderdi edota mugimenduekiko, gazteriaren baitan hegemonia komunista lortzeko helburuarekin. Txostenaren arabera, belaunaldien arteko haustura politikoa ziurtatzeak berebiziko garrantzia dauka mugimendu sozialistarentzat. Gaur-gaurkoz, Euskal Herrian ez dute belaunaldi haustura lortu, hoiekitz potoloak baitira, baina horren bila doaz, eta ezin daukatu arrakasta maila bat eduki dutela gazte eta ikasle kontzientziatu eta antolatuen esparruan. Ildo berean, Euskal Herriko Kontseilu Sozialistaren ustez, hegemonia eskuratze bidean zerak garrantzi berezia du. Publikoki aurre egitea kapitalaren alderdiari eta bereziki bere ezkerreko hegal sozialdemokratari, proletalgoari eragiten dion problematika konkretu bakoitzean. Beste era batera esanda, Euskal Herriko Kontseilu Sozialistak ordezkaritza instituzionala duten alderdi guztiei aurre egingo die, baina bereziki EH Bilduri. Orain arte egin duen bezala, alegia. Labur bilduz, mugimendu sozialistak esparru ezberdinetako herri eragileak bere estrategian kokatu edo haiekin konfrontatuko du. Eta era berean, maila politikoan, batez ere EH Bilduri aurre egingo dio, eta belaunaldi haustura aktiboki sustatuko du gazteriaren baitan bere ildoa hegemoniko bilakatzeko helburuarekin.
sozialistaren analisia eta estrategia azalduta, jarraian nire irakurketa esposatuko dut. Jabardura askorekin, ados egon naiteke mugimendu sozialistak egiten duen analisiaren zenbait aspekturekin. Baina beste ezerren gainetik, mugimendu sozialistak oinarrizko analisia akats bat egiten du. Konbentzituta dago, irekitzen ari den fase historikoan, Europa mailako iraultza sozialista antolatu eta garatzeko aukera irekita dagoela. Eta fase historiko honetan Europan iraultza sozialista antolatzearen ezinezkotasuna evidentea da. Baina ematen duenez gazte sektore bat kontrakoaz konbentzituta dagoela, zergatia azaltzen saiatuko naiz. Beso zapalik, alika, betxo, tretxo, guziak, zintzilik, isilik, errexo, eta mintzo bazira preso. Lehenik eta behin, Europa mendebaldean arrakasta eduki zuen esperientzia insurrekzional bakarra egonda. Duela 150 urte izan zen, 2 hilabete terdi iraun zuen eta sarraski izugarri batekin amaitu zen. Geroztik, Europa mendebalde osoan, 150 urte luzetan ez da iraultza sozialista bakar bat egon. Testuinguru historiko ezberdinak egon dira, haietako batzuk kritikoak eta borroka prozesu garrantzitsu mordoa egonda, baina ez da egon iraultza sozialista bakar bat ere. Bestalde, 19. eta 20. mendeetan izan ziren iraultza sozialista guztiak mundu gerren, gerra zibilen, gerra kolonialen edota diktadura militarren testuinguruan eman ziren. Iraultza sozialistak kolapso egoeran edo deskonposizioan zeuden estatuetan eman ziren, eta guztietan elementu militarra funtsezkoa izan zen. Eta hau horrela izan zen, tokiko oligarkiek eta imperialismoak iraultzaren aukeraren aurrean, diktadura, gerra zibila eta genozidioa nahiago izan zituztelako. Iraultza gehienetan, boterearen konkista garaipen militar baten bidez eman zen, eta kasu gutxi batzutan, testuinguru historiko oso partikularretan, boterea alderdiak eskuratu zuen, beti armadaren babesarekin. Era berean, indar militarra funtsezkoa izan zen, jaio berriak ziren estatu sozialistek bizirauteko. Proiektu honen atzean dagoen jende guztia, musikaz blai eta politikaz bustia. Aurreko saioan, Martin Arbeoren Liluraren kontra liburuan oinarrituta, fase historiko honetan posible den argitzen saiatu nintzen. Orain, iraultza sozialistarako ze aukera dagoen aztertuko dut. Iraultza sozialista posible den ala ez aztertzeko, indar harremanari erreparatu behar diogu. Hasteko, Europa ez da estatu bat. Europa batasun politiko eta ekonomiko bat da, erabaki oso garrantzitsuak hartzen dituena, baina aldi berean, ez duena estatu batuek edo Txinak duten zentralizazio maila. Europa 27 estatuk osatzen dute, bakoitza bere dependentzia mailarekin, baina baita bere interes propioekin ere. Eta zein da indar harremana Europan? Europan eskuina indartsua da, eta eskuin muturrak gero eta indar handiagoa dauka. Ezkerrak hamarkadak daramatza atzera pausoak ematen, bai programa mailan, baita indar espezifikoari dagokionean ere, eta gaur egun, estatu gutxi batzuk gobernatzen ditu. Kapitalismoa guztiz hegemonikoa da, eta iraultza sozialistaren aldeko indarrak hutsaren hurrengoa dira. Erreparatu diezaiogun orain errealitate militarrari. Europar Batasuneko 27 estatuetako bakoitzak armada, zerbitzu sekretua eta polizia gorputzak ditu. 27 armadek denera 1,5 milioi soldadu dituzte, eta erreserban daudena kontatuta 5 milioi inguru dira. Gutxienez estatu garrantzitsuenetako armadak eta poliziak, termino orokorretan, haien jendarteak baino eskuinerago daude. Kasu batzutan, nabarmen eskuinerago. Eta hau gutxi balitz, Frantziar Errepublika munduko 3. potentzia nuklearra da, eta estatu batuek Europar Batasunean 140 bat base militar eta 60.000 soldadu inguru dituzte. Azkenik, errealitate honi, batasunak berrarmatzean egingo duen inbertsio ikaragarria gehitu behar zaio. Iraultza sozialista bilatzen duen mugimendu batek errealitate honi aurre egin beharko dio. Gaudela, zugara festita kartel, buegiagatik gaudela. Indar harreman politiko eta militarrari erreparatuta, uste dut garbi gelditu dela. Europan, fase historiko honetan, ez dago iraultza sozialista egiteko aukerarik, eta kontrakoa soilik pentsamendu magikoan oinarrituta planteatu daiteke. Errealitate hau drastikoki aldatu dezakeen gauza bakarra bururatzen zait, eskala handiko gerra bat, eta gerta liteke hurrengo urteotan 3. mundu gerrak eztanda egitea. Baina horrela ere, ez dut uste iraultza sozialistarako baldintzak sortuko liratekeenik. Arma nuklearrak tarteko, triskantzak 2. mundu gerra txiki utziko luke, eta planetan bizitzea ezinezko bilakatu lezake. Zer egin
pentsamendu magikoa leporatzen diedanean, ez dut esan nahi, mugimendu sozialista osatzen duten militanteak txoriburu batzuk direnik, ez da gutxiago ere. Haietako askok talentua eta formakuntza akademiko eta teoriko potentea dute. Antolaketarako, komunikaziorako eta mobilizaziorako gaitasuna erakutsi dute, eta esperientzia politikoa metatzen hasi dira. Haien akatsa analisian dago. 19. eta 20. mendeko iraultza prozesuei erreparatu diete, baina harrigarria bada ere, honek ez ditu eraman zalantzan jartzera, nazioarteko iraultza sozialista antolatzeko gai izango direnik. Zergatik gertatu da hau? Nire hipotesia da, mugimendu sozialista bere hastapenetatik premisa faltsu baten gainean eraiki dutela. Gaur egungo Europan iraultza sozialista antolatzeko aukera dagoela sinisten dute. Premisa faltsu hau pentsamendu magikoan oinarrituta dago. Mugimendu sozialistak ametsak eta errealitatea nahasten ditu, eta horixe da, Leninen arabera, iraultzaileek egin dezaketen akatsik arriskutsuena. Premisa faltsu hau, 2013an Ernairen zugua prozesuan aurkezten saiatu ziren Elorri ponentzian aurkitu daiteke, 2017ko Ernairen kongresuan aurkezten saiatu ziren Kantauri ponentzian aurkitu daiteke, eta Euskal Herriko Kontseilu Sozialistaren estrategian aurkitu daiteke. Haien analisiek ez dute premisa zalantzan jarri. Izan ere, analisiak, estrategia eta kosmobizio osoa premisa horren gainean eraiki dituzte, baina premisa faltsua da. Eta ondorioz, haien analisiak okerrak dira, ibilbiderik edukiko ez duen estrategia bat diseinatzera eraman ditu, eta ezkerreko indarrekin, sindikatuekin eta eragile sozialekin konfrontazioa planteatzera eraman ditu. Premisa faltsu hau esaten eta egiten duten guztiaren oinarrian dago. Horregatik, mugimendu sozialista ezkerkeria hutsa da. Premisa erorita, bere analisi, estrategia eta kosmobizioa errotik aldatuko dira. Dena iraultzaren aukeraren betaurrekoekin ikustean, errealitate osoa deformatuta ikusten dute. Estrategia aldaketari buruz duten ikuspegia, ezker abertzaleaz eta EH Bilduz duten ikuspegia, eta sindikalismoaz eta herri mugimenduaz duten ikuspegia, pentsamendu magikoak desitxuratuta dago. Errealitatea deformatzen duten betaurreko hoiek jantzita, ez dira ohartzen, oligarkiaren komunikazio talde batek espazio privilegiatu bat eskaintzen diela arrazoi oso simple batengatik. Mugimendu sozialista bultzatuz, bozentok aldaketa errealak lideratu ditzaketen agenteak kaltetu nahi ditu. Baina ez da soilik iraultza sozialistaren aukera itxita dagoela. Iraultza egiteko, mugimendu sozialistak Europa mailako alderdi komunista hegemonikoa sortu nahi du. Planteamendu hau ere, pentsamendu magikoan oinarritzen da. Zenbait arrazoi esposatuko ditut. Hasteko, mugimendu sozialistak oso zaila du 27 estatuetan inplantazio minimoa lortzea. Era berean, oso zaila du estatu bakar batean relevantzia politiko minimoa eskuratzea. Eta estatu bakar batean relevantzia politikoa eskuratuko balu, aurrean, soilik maila ideologikoan, maila errepresiboa aparte utzita, oligarkiaren botere mediatiko eta kultural osoa izango luke, guztiz hegemonikoa dena eta baliabide izugarri handiak dituena. Gogoratu behar da, Bigarren Mundu Gerraz geroztik, kapitalismoak hegemonia kulturala mantentzeko dituen tresnek sekulako eraginkortasuna erakutsi dutela, zentzu komun kapitalista erreproduzitzen, eta alderdi komunistak, sozialistak eta sozialdemokratak, erakunde armatuak, sindikatuak eta mota guztietako herri eragileak atzera egin arazteko garaian. Beste arrazoi bat da, badaudela, mugimendu sozialistarekin bat egiten ez duten ezkerreko alderdiak, sindikatuak eta herri eragileak, baita antikapitalistak ere, baita komunistak ere, ez dutenak mugimendu sozialistarekin bat egingo eta beharrezkoa ikusiko balute berarekin konfrontatuko luketenak. Eta azkenik, mugimendu sozialistaren estrategia eta kosmobizioa ez daude gehiengoek ulertzeko pentsatuta. Beraz, ez dago baldintza objektibo eta subjektiborik Europa mailako iraultza sozialista egiteko. Ez da Europa mailan hegemonikoa izango den alderdi komunista eraikitzeko, ez da baldintza hauek plangintza baten arabera sortzen joateko ere. Ondorioz, mugimendu sozialistak bere bidea egingo du, baina ezin izango du eraiki Europa mailako alderdi komunista hegemonikoa. Eta nazioarteko iraultza sozialista eskura ezina dela ondorioztatzera iritsiko da.
Eta orduan, bere buruari galdera zaharra egingo dio. Zer egin iraultzarako baldintzarik ez dagoen bitartean? Orduan, mugimendu sozialistak edo bere parte batek analisia berritu eta bere estrategia berrikusiko du. Eta agian, une horretan, zubiak berrera ikitzeko eta elkarlanerako aukera egongo da. Atilio Boronek 2008an idatzitako Sozialismo siglo XXI, hay vida después del neoliberalismo liburuan, bide bat planteatzen zuen Latinoamerikari begira, iraultzarako baldintzarik ez zegoela premisa bezala hartuta. Mugimendu sozialista Boronen ideietan inspiratu liteke, analisia berritu eta estrategia berri bat eraikitzeko. Bitartean, mugimendu sozialistaren estrategiari, agortu baino lehen, urteetako garapena gelditzen zaio. Bidean, Euskal Herriko ezkerraren esparruan urteetarako zauriak eragingo ditu, eta bidearen amaieran, premisa faltsua sinistu izanak milaka gazte komunistarengan frustrazio handia eragingo du. Bitartean, aipatu ditudan eragileei, EH Bilduri, ezker abertzaleari, sindikatuei, herri mugimendu eta eragile sozialei, komeni zaie mugimendu sozialistaren izaera eta helburuak ezagutu, konfrontaziorako prestatu eta belaunaldi berrien konpromisoa bermatzea, sorpresarik ez eramateko eta mugimendu sozialistaren ofentsiba posibleen aurrean prest egoteko. Era berean, mugimendu sozialistaren kooptazio estrategia posible baten aurrean, herri mugimendua osatzen duten eragileetako bakoitzari bere independentzia politikoari eusteko prestatzea komeni zaio. Eta amaitzeko, gatazkak sortzen dituzten herrietan haien dinamikak pairatzen dituztenak, hau da, militanteak, alkate eta zinegotziak babestu beharra dago. Ze aldetan zaude, ze aldetan zaude. Bildu guztiok ona, mezu bat dakargu, egin behar bat dago, orain gure kargu. Bueno, entzule, amaierara iritsi gara. Mugimendu sozialistari egin diodan kritikak gai garrantzitsuak utzi ditu kanpoan. Ez dut garatu, Euskal Herriaren independentziaren arloan edo euskararen arloan duten posizioarekiko kritika adibidez. Nire irakurketa zentratu nahi izan dut, eta uste dut oinarri bat ematen duela mugimendu sozialistaren edozein planteamendu hobe ulertzeko. Estrategia sozialista berria txostena irakurtzera animatzen zaitut, guztiz konbentzituta bainago, mugimendu sozialistaren estrategia ongi ezagutu beharra dagoela, bere ildoa, diskurtsoa eta jarrera ulertzeko, eta sorpresarik ez eramateko. Eta ja amaitzeko, hurrengo saioan elari buruz hitz egingo dizut, eta printzipioz serieko azkena izango da. Gogoratu podcast hau Mastodon bidez, ahotsaren bidez edo podcastak jarraitzeko erabiltzen duzun aplikazioaren bidez jarraitu dezakezula. Besterik gabe, ongi izan eta hurren arte. Ona hemen mezu bat entzun nahi duenari, borroka ez da eten lotu ideari. Ide horretan goaz berriro aurrera, gizarte zitalonen iluna barrera. Unon gauden egingo baligute galde, mundu zaronen kontra berriaren alde. Mundu zaronen kontra berriaren alde. Zaletan zaude, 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 zaletan zaude. Radio Venceremos, rompiendo cercos.